batxilergoa Andoaingo ikastola. Eta zu? Nik batxilergoa Andoaingo ikastola. Eta zu? Nik batxilergoa Andoaingo ikastolan. Eta zu? Nik batxilergoa Andoaingo ikastolan. Eta zuk? Nik batxilergoa Andoaingo ikastolan. Eta zu? Nik batxilergoa Andoaingo ikastolan. Eta zuk? Batxilergoa Andoaingo ikastolan. Eta zuk? Guk batxilergoa Andoaingo ikastolan. Eta zuk? Nik batxilergoa Andoaingo ikastola. Eta zu? Nik ere batxilergoa Andoaingo ikastolan. Nik batxilergoa Andoaingo ikastolan.